Julio, eta karabi alde esan dozu edo, karabi, zuk ezetu dozu karea egitea eta? Orguinez. Baina hemen zuen ingeruan? Gau itein du. Bai, eta zelan itzen zen duen karea? Bueno, lehenengo... Ordazo mota bitiko karabiek. Bai. Batzuk lehenengo egurra eskargen behira. Da gero azpiti zurmon, da alatxi. Arrie egurgan eragotota. Bai behizatu dauz, karabi hori txikiok, ugalman txikin egin duen, da egurre mini zurmon da arrie. Ero atzera egurren eta zanean, arabotako arri gene atzera egurre eta gero atzera arrie. Hor karabi txikerrean. Eta arrien nondik ekartzen zen duen? Ze eratako arrie iseten zen? Kariatxa. Kariatxa. Bai. Eta nondik batzen zen duen hori? Bueno, hau egin, etxetik horatxo egin digo, atxo txikitxo bat, handi. Porregaz apurtu. Orduen edo musuko biban kantaria zereana, eta txurin. Bai, bakit. Horrek ekartuan dinamitia, atiruka bote egiten. Dinamitia berite zen duen, Gaur ezin da. Gaur boi, beti.